Egunon, ni Carmelo Santesteban naiz, 18 urteko zubitarra. Joan den ekainan bukatu nuen erdi mailako administraritza zikloa Elizondoko Lanbide Eskolan, eta iraian hasi nintzen goi mailako administrazio eta finantzak zikloa ikasten. Eta aldi berean Inglaterrara etorri nintzen Erasmus praktikak egitera. Iraiaren 16an hasi zen abentura. Bertara etorri aurretik gauza asko dituzu buruan. Nolako ote da, nolako ote dira etxean, lanean, buruari mila buelta. Beti esaten entzuten dugu inglesak oso itxia direla, eta horrek ere burua ostea sortzen du. Baina esan beharra dut guztiz kontrakoa dela, oso eskuzabala dira. Lehenengo eguna ditut oraindik gogoan. Familiak ere guztia erakutsi zidan. Enpresan izugarrizko harrera egin zidaten. Oso lagungarria dira, eta egiten dudan guztiarengatik eskerrak ematen dizkidate. Esperientzia izugarria izan da, ez dut hitzik deskribatzeko. Kultura berri batean murgiltzen zara. Bertako lan ohiturak, etxeko lan ohiturak, jendea ezagutu, hizkuntza hobetu. Hizkuntzaren aldetik aukera ezin hobea da hobetzeko. Nahiz eta lehenengo egunetan ez errez ulertu, bigarren astetik aurrera gero eta errazagoa da. Erasmusa ahaztezina da, leku guztietik begiratuta. Emozioz betetako 3 hilabete. Momentu honek txarra gainditzen dituzte. Batzuengandik urrundu arren, beste asko ezagutzen dituzu. Pertsona bezala asko handitzen zara. Nire gomendioa esperientzia bizitza da. Lehen esan dudan bezala ahaztezina baita betirako, ez utzi pasatzen eta animatu.